Xabier Leteren kantu asko gure bizitzaren parte dira. Barruan dauzkagu, hitzez hitz kantatu ditzakegu, buruz dakizkigu haien hitzak, eta gurekin daramatzagu, ez. Hala ere, ez dugu askotan jotzen behar bada, horiek berriro entzutera. Hain dira gureak, hain dira gure parte, gauza berrien bila ibiltzen gara, eta nolabait alboratu egiten dugu Leteren kantuen entzuketa berria, ez. Antologia hau, Angel Valdesek prestatutako antologia hau, nik uste aukera ona izango dela, Lete berriro sakontasunez edo, arretaz entzuteko, zer ekartzen digun orain ikusteko. Antologia guztietan bezala, beti aurkituko du entzuleak falta den kanturen bat edo beste, baina nik uste oso ezagutzatik eta irizpide honez egindako aukeraketa dela kantuena, Angelek egindakoa. Eta, nik nire kasuan, disko liburu honetan nire ekarpena izan da, Leteren biografia txiki bat idaztea, bere kronologiarekin, eta Antxon Malberde elkarrizketatzea. Antxon Malberdek txikitatik ezagutu zuen Lete, Oiartzungo udako, txikitako jolasetatik, eta haren kantari ibilbidea gertutik jarraitu zuen, berarekin ere askotan kantatu zuen, eta nik uste oso ondo ezagutu zuela eta oso ondo adierazten duela elkarrizketan, bai nolakoa zen Xabier Lete eta bai zelan egin zuen, bai poesian eta bai kantagintzan.